Erasmusian asko bidaiatzeala ez da gezurra. Eta horretik gaur, nerekin eramango dizuet bidaian. Gaur egingo dugu mendira ibilaldi bat, eta joango gara Lousako mendilerroaren inguruan dauden herri txikiak bisitatzera. Kaixo, iritsi gea Dunotar gaztelua. Erortzeko zorian dagoen Erdiaroko gotorleku hau Eskoziako ipar-ekialdeko kostaldean dago, muino harritsu batean kokatua. Egun, kontserbatzen diren eraikinak gehienak 15 eta 16. mendekoak dira. Hala ere, uste denez, gaztelua Goi Erdiaroan gotortua izan zen. Dunotar Castle du izena. Dunotar gaelikotik dator. Eta gotorlekua maldan litzateke esanahia. Kaixo! Naizta egun pixkat tristetxoa izan gaur, animatu inez eta Lile Jamerreko turkeso berezi bateak garriko dizuet. Eta, hoxe da, Maijogen museoa. Kanpona museo bat da, aire libren, eta horregatik nik uste gaur ez deula jende asko izango inguru, baino hobeto. Dana guretzat. Museoak hiru zati dauzka. Landaremoa, herria edo hirigunea eta etxe bizitza ezberdinak duen ere. Gaur txinketorrea etorri gea, eta hoxe, aber ze diskutatze egun txinketorrek. Izenak esateun bezala, 5 herriz dago osatuta. Monterroso, Bernaza, Corniglia, Manarola eta Rio Maiore. Gu irun bakarrik egon ginen, eta behaien artean trenez bidea berda, Derrior. Herriska hauetan dago inspirauta Disneyeko Luca pelikula. Arratzaldian, hondartza batea joan ginen, eta jarri genuen musika topea, festa txiki bat antolago genuen, eta hor txegon ginen. Egunon! Kaixo, ni Irati naiz, Iruindarra, eta hemenago Ander eta Maiarekin egingo dugula aste honetan bidaitxo bat Cabo Poloniora. Ni Amaiora baien naiz, eta Irati eta Anderrekin Cabo Poloniora joango naiz, 2 egun pasatzera. Cabo Poloniora sartzeko ibilgailu bakarrak hauexek dira. Cabo Heldu gara Cabo Poloniora. Leku hau erreserba natural izendatu zuten 2009. Horregatik ezin da eraikinik egin, ezin da ur-kainaririk ekarri eta ezin da elektrizitatea kanpotik ekarri. Ikusten dugun kable bakarrak itsasargia argistatzeko erabiliko dira. Egunon, goizeko 7 dira. Euskaldunok mendia botatzen dugu faltan, eta orduan gaur mendira ibaialdi bat egingo dugu. Lehen arazetxoa, autobusetik jaitsi bezen pronto, mutako bat erori egin da, eta uste dugu egin duela txorkatia bihurritu. Hau da Lousako gaztelua, Kastelo do Lousa, eta 11. mendeko gaztelua da, musulmanek eraikita. Atzo oso gauza kurioso bat gertatu zitzaigun eta zuekin partekatu nahi dut. Nire dogelan geunden eta atxaleko 8:30 batean entzuten ari ginen danborrak eta jende pila bat gure etxazpian, eta gu flipatzen. Eta esaten diot bati, aizu barkatu, zer da hau? Eta esaten dit, una procesión sevillana, mi arma! Kondairak dioenez, Eskoziako independentziaren gerran, Eduardo Lehenengo Ingalaterrako erregeak gaztelua gotortu zuen, Jon Balioi Eskoziar erregea garaitu ostean. Urtebete geroago, hain justu 1297an, William Wallacen agindupean zeuden Eskoziako soldaduek eliza erre zuten soldadu ingelesak barruan zireralik. Eskozian 260 gaztelu inguru daude. Dunotar da garrantzitsuenetariko bat. Batetik, duen garrantzia historikoarengatik, eta bestetik, itsasoari begira,
Arroka batean egoteak ematen dio puntu liluragarri eta xarmargarriarengatik. Cabo Polonioko lehenengo biztanleak 19. mendeko hasierako partean heldu ziren. Hortik aurrera, marinelen herri bilakatu zen. 1893an Euskaldunen Leopoldina Rosa itsasontziak hemen jo zuen ondoa, eta askok hemen geratu behar izan zuten bizitzen. Urteekin turismoa hasi joan da. Gaur egun, herrian bizirik mantentzen duena turismoa da. Hemen ingurutik pasatzeko aukera hau, eta egia esan oso kuriosok dira etxe guztik. Danak zurezkok dira eta teiatutan gehienak belarra edo landarea bizitza hasi da. Aterpea aurkitut eta brujulara bila eta ubikatzen nahi zen. Iparrarak amarkatzen dit. Iparrariak balin badau, esan nahi do, mapanik hola hartu behar detela. Benetan nola galduta. Zein dupia inezen sentitzen. Ze galduta nahon, ze galduta. Nire egia esan asko gustatu ditzean bat ikustea, baina egia da oso harrituta geratu nintzela ikusten nola jendea bizitzen duen. Ikusi dezakezuenez, petauta zegoen, jende pila bat zegoen. Gainera, anekdota moduan, esan behar dut, guk etxeko balkoian ikurrina dakagula. Eta jende pila bat konbetatu egin zuela. Bai, onerako, bai txarrerako. Telebista eta dana egon zen, Telecinco eta dana, ikurrina atera da. Beraz, esan dezakegu Euskadi Sevillako prozesio batean atera dela. Goaz bizitzatzera losan dauden 5 aldea txiki. Konkretuki, arredez alde idaztu xislo osatzen duten 27 aldeetako 5 herri. Hemengo herritxoak dira superpolitak. Daude denak eginek arbelarriaz. Bainatzeko intentzioarik egin etorri gara, baina itzaleta egiten du kristonotza, ez gara usartzen. Goizeko 7 dira, eta Milan Fashion Week hauaz. Erasmusen gabe, eta pixkat aurreztu inberda. Orduan, umian tiket hartu dugu. Zuen ustez? Arrapa bengo dugu, edo ez? Ole! Hain gaude, Versacheko desfilean bidean. Bate bat ikuste deun, oso zi ikustea lortze deun. Habrá que cruzar los dedos. Milan Fashion Week zala eta Versacheko desfilea izango zantokira hurbildu ginen, eta pertsonaia famatu piloa ikusi genituen. Paparazzi tartean egon ginen, flashazu tartean, matuzun gure paparatzia ginala, baina bueno, ikusi genituen Naomi Campbell, Becky G, Bella Thorne, geure bai urrutiran Donatella Versace ikusi genuen. Espero gustatu izana, idean bat ematea. Eta espero ez izatea hau bakarrikan, oendikan asko falta zaizkita. Hala... Horentxe bertan abizatu dugute, asteko erronka igo dutela, eta sartzen ari naiz miratzea zer den, mesedez, beste dantza bat ez. Lagunok, badakizu astenetako erronka patata tortilla bat itea dela. Ez du sekula tortilla patata handi bat egin. Imaginatzen dut besteek egingo dituztelat kriston tortilla honak. Obviamente, nik irabaziko ez, nirea kriston hona do. Astenetako erronkarako berriro sukalden naiz, eta pixkat ezberdina izango da, ze benetan sukal dago. Nik uste dut erronka hontan naiz dela ni gaiunduko. Nik bete ingoen dere hitza eta kriston goxua ingoen. Patata tortilla, ni gauziko dut. Neskak, nik Uruguaioseko patata tortillarik onena ingo dut. Baina horretarako non laguntza beharko dut. Az gaitezen erronka horrekin. Bai! Eta zen matarra? Ze moduz, mama? Ze moduz? Ondo dazu? Ondo, a ber, deituten dut astenetan patata tortilla bat inberdo dalako. Ta bakarrik... Ama. Lehenik eta behin egingo duena da kamiseta aldatu.
Espero dut ondo ateratzea. Ontza eskatuko de patatak eta mozteko. Hemen jarri eta Daniela, patatak zuritzen, eta nora baita. Guain berditeu moztu, eta gero tipulak eguz. Oye, zatitzu baina trozio, aportu, klak, klak, klak. Hola! Hola. Por onda interior. Bai, hemen lainotu, Uste zuenez, ja pixkat badago kolore hartzen, patatak bai bigun jartzeian, igual olio gehiagotako ez, beharkoa, suabe jarriko dugu. Bale, frigituta dauzkauren patatak eta tipula, ingo dituguna da banau, bi bol ezberdinetan, erdi eta erdia inda, ze nik gazta jarriko ditu tortillai. Nire lagunak vegetarianok dira, ezin diot urbainazpiko jarriko ditu bezala, baina gazta jarriko dut. Ole, adama, badeko bolioa! Julia Pejino, corta a la Juliana. Bale? Pinton. Gure lehengo patatak atera ditugu, arrotzarekin nahastuko ditugu. A ber, dakau kristontik laua montauta hemen, argiakin, ze bestela ez dago, kriston argi gutxi dago sukaldean. Guain, bideoko zati garrantzitsuna eta zaiena. Ikusiko dugu, ea ondo iteten edo. Ez daukat indar handirik eta gainera zartaina da mierda bat. Ole! Zeo zer erratzen nahi da, eta ezakit zer da. Ze tortilla ezin da izan. Tximinia eta zaio tortillai. Hori izango erratzen nahi da. Ante la adversidad, a ver esa cara de felicidad. Piskat erregin zait. A ber, lehenengo zezateiguen, gure epaileak. Oso goxoa. Oso goxoa, Ara txela tortilla iteuen aldarrek, aukertzen zu, txeleganti urte iteuen tortilla. Ha triunfado. 9 without, but the pesto gives a little. Yeah, a little spice. I agree, but it was so good I took it 2 times already. Me too. So Thank you to my dear's papa. Ez dakit nik gezurretan nahi dian, no ez? Goxua da. Pinta txarra, baina goxua da. Oso ona. Ni jartzen diot 10. Maybe 8? Oh! 8? Oh! This is the first time he tried and we put 8. Bale, batetik 10rea. 10. Amaika? Ba, top. Top. Bueno, lagunok, patata eta arrotzak hemen ositu. Beraz, eure probatu harko dute. Así como está excelente. ¿Verdad? Mejor que el pan. El pan no tengo. Bueno, ikusi zuen, nire tortilla goxo-goxoa daola, konfirmauta da. Nire ustez 9,75 da. Ez dut esango da 10, porque 10 pasatzea da. Bueno, moten dugu jentari gustadakola, así que ni posik. Eta hori nik botatzet gaztaia eta pernille, eta barrure. Wow, ite. Hausnarketa! Etorri gara Cabo Poloniora eta ja hostalean, hiruak bakarrik egon denez, balkartu gara hemen zegoen jendearekin,
eta egon gara super gustora. Denok plan berdinean geudenez, inork ez zuen elektrizitaterik, orduan elkartzen ginen sutondaren ondoan, kandelekin, eta hor super gustora denak batera. Elektrizitatea egongo balitz, igual bakotzeaten gara bere kabuz, egiten gauzaz bere joan, azkenean ematen du hori aukera guztiak elkartzeko eta espazio berdina partekatzeko. Orduan orain itzuliko gara Montevideora eta irudituko zaigu lujo bat. Bideoan esan dut, ez naiz bat ere sukalari trebea, baina pentsatzen duen ari aterako zelak itxura hobeagoarekin. Zaporez ez egon bat ere gaizki, baina itxura mejorable. Ezin nuen, ez dut ia indarrik eta ezin nuen ni bakarrik zartaia hartu eta buelkatu beste plater baten gainean, nintzen kapaz. Bueno, dirudi gero kapaz da izan nintzela, baina hasieran ez nuen nire burua kapaz da ikusten. Horregatik eskatu nion laguntza bisukide batei, eta, bueno, ostateraz pentsatu genuela baina asko zoker. Pozik nago eta balantze positibo ekin dut asteontakoa. Tortilla irekon, adibidez, oso ondo pasaron. Azkenen lagunakin sukaldau eta gero afaldu. Uste, kamaran aurrean baita inezela hartzen pixkat trukilloa. Eta ondo pasaron. Nazte hori hain eta baita ere garrizko gudean ikuste dutela hasten bat hola pixkat gelditu unibertsitateeko ikasten nahi nahi zen sentsazio hori ere bueltatzeko zekero. Bestela, pixkat beste mundu bat dela ez. Unginan lehenengo, Dunotar kaselera baino lehen, unginan Scottish Pyramid deitziotena daola Braemarren, eta justu herri hortan zegoen momentu horretan erregina Isabel. Pixkat da ironikoa, esango nuke, ze oain Eskozia nahi diala independentzian ingurun, referendum bat nahi dutelain, eta erregina Eskozian dago deskantzatzen edo bere oporrak hartzen ez. Ez dakit bestien herrialdean nola izangoan, baina Italien behintzate hongean hiritan pixkat inseguruak dira. Osea, ez da seguridadea oso handia, kaletikan jutiak bildurren batu. Baina, bueno, Bolonian, dentro de lo que cabe, ez da bain gaizki. Baina, ez da, egun bat, kalea atea eta komentaion bat, edo zer gauza aldizuela esan, jendia lapurtu iteio, eta edo zer alda gertau. Horretikan noratan izaiatea beti bat ematekin bueltatzen. Halere ondo hain ez pasatzen, eta jarraituko ditu informatzen. Kaixo! Beti bezala super gustora jarraitzen dut. Oso gustora hemen Sevillan, iria pila gustatzen zait. Egia da unibertsitatean hilabete bat daramagula eta notatzen da, gaina sartzen digute. Izugarrizko beroarekin jarraitzen dugu, 30 gradu, izerretan, bere izugarria egiten du. Baina, niri behintzat asko gustatzen zait. Nire pixukiekin super gustora jarraitzen dut. Atzo egun guztia pasa genuen elkarrekin planak egiten, gero afaldu genuen patata tortilla elkarrekin. Espero dut hurrengo astean hola segitzea eta kontatzea gauza gehiago. Errezetan parteiz, ezakit aldau edo ez, ni ez ikintzen bali mana ez. Kaixo! Ungianen lehenengo... Bai, grabatzen. Berdin dio alde egiten bitartean. Bai, kenduko duzu berak, karo. Den 2009an. Vale, itxon, korta. Ez que, Apoloioko lehenengo biztanleak... Adinaren herri bilakatu zen. No sabe, Uruguaiko patata tortilla. Abra unok, badakizue gaur patata tortilla bat ingo dugu. Unok, badakizue... Ez dut enfokau nahi. Egin txusia naiz. Ez dut enfokau nahi. Oinak ez dakiendo da mozteo. Nik horrela, Asko zer esago.
Hemendik aurrea, nire dignidade kabur zango, bale? Zeuri hasi da. Eta nire piurak hauek dira. Terpeat aurkitut eta mobileko brujula saio nez erabiltzen. Ja, anarkia! Bigarren gauza, arrautzak frijitu nago. Patatak moztuko ditu. Da, 1920ko. Non kuston bolta indet. Ez zer ikusten, porque bain bakarrik bokatzen dit. Bueno, patatak prest daude eta frijitzeko, oliboa. Arrautzak? Maite, zete be. Autobusetik jaitsi bezen pronto. Dago Polonian, itxasle hoien eta itxas txakurren itxasle hoiak eta itxas... Korte. Sukadatze gustatzen zait, baino trebea enez.